payaso que está aquí en el teatro musical. Me estoy muriendo de los nervios, por favor. Mira cómo anda, voy a seguir, Mira cómo anda, voy a seguir. ¿Qué está pasando aquí, por favor? ¿Qué está pasando aquí? Hau da planoa, eta gu hemen gaude. Zo hemen zaude, hemen. Eta hemen antzauko dugu, eta gero hemen daukagu patio butakaz, eta hau da patio butakaz, eta hau da platea usta. Eta hemen dikazatuko dugu. Hau da makillajea eta pelukeria. Hau zutan laien atera. Hombre, Íñigo! Zer moduz? Ondo, esan berko, pixkat urduri, baina... Eta zertan ari gara hemen? Bueno, guazteneko premierra guretik prestatzen. Dantza pixkatin, eta bueno... Bueno, eta prestatu duzuen dantza, nolakoa da, saia, erraxa? Bueno, nahiko erresa, baina bueno, nolako dantzari honakean, igual dantzari txarantzat zaila izango. Bai, ez da, eta izu, eta gaurren dantzatu behar duzuen dantza, asko kostatu zaizu ikastea, ala... Pixkat, tamainan. Zein izan da zuen koreografoa, gaurkoan? Josu Mujika, eta bueno, gero Jon Urbietak ere asko lagundu dugu. Hoi duen bezala. Bai ez, Josu Urbieta. Bueno, eta Josu Mujikataz aparte, beste koreografo bat ere izan duzu, aurtengoan, telesaian. Bai, Carlos Engema, oso tipo jatorra. Eta izu, nor nahi hau duzu, Josu Mujika. Da, Carlos. Bueno, oso zaila da, biak estilo oso ezberdina dituzte ez, baina, bueno, biak inibili naiz oso gusta. Eta izu, gaurko aurtengoan, telesaian nola ikusiko dugu bainat? Iratiren atzetikan jarraituko du, ala... Bueno, Iratien historia komplikatua da. Baina beti gustatu izan zaio Irati, baina bizitzak buelta asko ematen ditu, eta ikusi egin beharko da. Baina Iratiren artean zer gertatzen da. Bueno, ikusiko dugu. Eta pertsonaik guztiak mantentzen dira, pelikulako pertsonaik guztiak daude, ala? Bueno, Pedro falta da, lehengo urtean Hectorren papera egiten zuena, eta, bueno, esateko dudan bakarra itxasoa oso podelita dela, hondartza eta manta gorriak. Zein naiz? Landa! Azken ordukoa dugu! Zergaitik? Gure lagun, Itxasok, konta eguzu, zein da zure arazoa? Zuzendariak esan didala jauzi behar naizela eskilleretatik. Aurre estrenoan. Osa, inorkin hau ezagutzen, eta gainera jauzi behar naiz eskilleretatik. ¿Te parece normal? Porque a mí no! Bueno, Itxasori etzen normala iruditzen. Gotzoneri. Nik gezurra dela uste dut. Bueno, eta nik uste du berak duen, eta mobila zera, berak duen guztia legia dela. Asiren omenez. Minuto de silencio. Zeini omenez? Asi. Asier eskizalen. Kaixo, Asier, faltan botatzen zaitu, Amatxo musu bat, eta Xabi eta Frederik beste bat, eta Pipiri zaintzeko. Eta ni... Kulitos. Vale, ¿no? Kulitos. Perfecto, está bien. Hola, Yago. Estás llamando sensual. Joder. Paparazzi. Bueno, luego diréis que no está tampoco. ¿Te gustó? ¿Te gustó? De verdad, entonces ya... De laka de kot. Bizkaitiarra, Santurtzekoa. Apa Santurtze, Osapera. Bueno, hemen daude Jon Urbieta makillatzen. La he dejado clarísimo a la peluquera que quiere hilak gora, ahí están, gora. Como para decirle que no. Tajante, ¡gora! Sandu. ¡Hey, gora! Ahí está. Sonríe. A todos tus fans de Facebook y de... Mira qué ojos tiene, que esos ojos azules que Dios le dio. Hauek dira firmak, eta hemen dago firma egiten
Zeima, nola da? Gaizki? Zeba? Azko ikuzu horrenik? Bueno, gutxi patatu zizu, Guapa bera, el look. Maese. Yo soy el camarero. Bai, gerai Gorka kamarero. Camarero. ¿Qué musicales eran en el primer capítulo? ¿Te acuerdas? Casi, ahí sea, ¿no? Kosiete kasi! Bueno, hau da Kimet. Tipo hau ez duzu ezagutuko biztaz, baina tiponek kriston lana egiten du. Eta lana ematen digu, Lana ematen digu. Ai, jauna. Hostia, ya está. Bueno, bentxe daude protagonistako batzuk. Protagonista beraiek dira protagonistak. Beraiek. Bueno, fan badute hemen alboan. Bueno, zudai, jago, firmatu diozu, Venga, va. Bueno, ya, zer modu zaude? Urduri? Ez? Seguro? Bai. Suda. Se va suda.